Gaur gauean pasazeidan gauzatxoan nahi dizuet kontatu. Gaur gauean zein dut? Lo. Bino lo egiten nahi nintzen bitartean oso amets polit bat eukidet. Amestera nahi nintzen, hauntz oso polit bat nintzela. Eta esan dut, zema gustatuko zian, bizintzan zehar gutxinez behin hauntz bat izatea egun baten. Hasi naiz interneten behiratzen trajeak eta esan eta negu, ze hostia iza? Nonatako zakalea, hauntzez jantzia? Bueno, nik ikusten nun ideia ona etzela. Eta geho esan dut, negu, bideojokoak zertako daude? Nahizuna izateko nahizun momentuan, ez? Baina, matxito, maitia, hil iten ditut! Pino, zer da? Bueno, igeri kontzeptua oso ondo ulertzen ez dula, Bino, bueno. Aien, igo gaitezke horrea, imaginatzen zute. Portaventura! Noi. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. Usted joko hau txindela, Bai. Ai, ama! ¿Pa dónde tiran las cabras?